taldea oso ondo dago, pena eman zigun Gernikaren aurka empatea lortu genuenean, baina bueno, denboraldi oso ona egiten ari gara eta horrela jarraitu behar dugu. Bai, hasieratik partidu ona jokatu ditugu, bai etxean eta baita kanpoan ere, eta sailkapenetik postu goietan egon gea eta horre konfiantza eman digu ba entrenatzen jarraitzeko eta partiduak ondo afrontatzeko. Bai, hilabete bat egon nintzen jokatu gabe, baina orain da namazkit hiru lau aste entrenatzen eta oso gustora. Ez, bigarren B mailan partidu guztiak oso zailak dira eta hau ere horrela izango da eta dena eman marko dugu irabazteko.